Ura, Eusko Jaurlaritza, ura da gu gara. Eta zer iruditzen zaizu lekua? Tira, hitzordua Gasteizen izango zela esan zenidanean, eta ibaia ere aipatu zenuenez, toki itxurosoa espero nuenik, Eta hau Abendaño ibaia da? Ustez, bai. Hau ibaia baldin bada? Berez ubidea da. Gasteizko kale azpitik ura garraiatzen duen kanal ubide handi bat. Eta argia pizten badugu? Naturala denik behintzat ezin esango dugu, Hemen ibaia desagertu egin da. Orain egiten dugun kontu bakarra da, auzotarrak gehiegi gogaitu gabe ura lurrazpitik garraiatzea. Hemen ez dago bizitzarako lekurik, Ez dago lekurik, beraz, nahikoa kuskusiatu dugunez, hobi izango dugu kanpora ateratzen bagara, ze ea basketimeko jantzia zikindu behar duzun eta gero-gerokoak, beraz. Bai, bagoaz. Bai, eta karateraren golpe hori ordu nola esan didazu zela? Edo puñarekin, edo hankarekin. Hortarako asko entrenatu beharko, ezta? Bai, bueno. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.